Orain errotulkiak ikusiko ditugu. Horretarako goiko barran errotulkien tresnan klik egin. Aukera desberdinak zabaltzen dira. Ikusiko ditugu errotulki desberdinak ditugula. Pluma kaligrafika eta rotulador de texto interesgarria dira testua idatzi nahi badugu. Lápiz de color, rotulador kreatibo txikientzat interesgarria. Marcador de resaltados fosforitoak izango lirateke. Eta orain ikusiko duguna izango da rotulador mágico. Rotulador de reconocimiento de formas oso interesgarria da, formak egin nahi baditugu. Rotulador mágico aukeratuko dugu. Zirkulo bat marrazten badugu, ikusiko dugu nola diapositiba iluntzen da. Egingo dut berriro. Modu honetan, edozein tokia fokalizatu aldut. Horrez gain, lauki zuzena egiten badut, luparen efektua lortuko dut. Marrak normalak egiten baditut, ikusiko duzue idatzitakoa desagertzen joango dela.